Duela 13 urte Euskal Jai eraitsi zuten. Euskal Jai gaztetxea oso beharrezkoa zen alde zaharrean, eta eraitsi zutenetik nolabait herri mugimenduak pixkat dispertsatu egin ziren, ez? Eta orain beharrezkoa ikusi dugu berriz ere elkartzeko, autogestioa lantzeko, bai taldean, bai pertsonalki. Jurte ziren duen historia guztia, 2015-ko azaroan hasten da, hor erabakitzen dugu genituen beharren gatik leku bat irekitzea, eta leku hori erabaki genuen konpainia hirugarren kaleko eraikina izatea. Eraikina Nafar Gobernuaren izanik, saiatu ginen haiekin hitz egiten, baina entzun gara egin zuten, eta hori ikusita udala tartean sartu egin zen, eta konponbide bezala leku aldaketa bat proposatu ziguten, eta leku aldaketa hori Kaparrosoko txaletera joatea izan zen. Behin hor sartuta, hasi ginen gure kabuz egokitzela noietan, beti ere arkitektu baten laguntzarekin, inolaz ere struktura ukitzen, eta aurra horiek izan ziren, aitzaki bezala erabili zutena udal gobernuak gu handik botatzeko inongo abisurik eman gabe. Hala ere, behin kalean egonda jarraitu genuen haiekin hitz egiten, baina behin ere ikusita berriro ere epeak luzatzen hasten zirela, eta behan, urte betez kalean egon behar ginela, erabaki genuen hilala bizikoa zela beste eraikin bat eskuratzea. Marques de Rozalejo eraikina aukeratu genuen, espazio handia delako, gobernua utxik izan duelako 30 urtez, eta gainera aldezarraren erdian dago, orduan auzo ereduaren kontra eragiteko oso ongi datorkigu hemen egotea, gainera proiektu ezberdina garatzeko leku handia behar dugu, herri mugimendua handia delako aldezarrean. Hasiera batean, hain diku da partean gaudenez, egunero egiten genituen auzolanak, erreztasun gehiago zegoelako, baina gutxinaka auzolan horiek batez ere nahiz eta ere tartean egin, aste buruetan zentratzen dira. Lehenengo gauza izan zen lekua garbitzea, hautsez betea zegoen, gero hasi ginen paletak margotzen eta bar, eta zentratu gara batez ere hasiera batean beko solairuan, sarreran, itxura hona emateko edo, eta hori, gehien bat margotu ditugu paretak, muralak egin ditugu, apaindu dugu lekua. Asambleak ikusi zuen Aldezarreko gaztetxea berriro izendatzea, eta horretarako nolabaiteko bozkaketa prozesu bat hasi genuen, non postontzi ezberdinak banatu genituen gaztetxean, Katakraken eta Zabaldin, eta bertan auzokideak edo nahi zuen pertsonak bere izen proposamena utzi ahal zuen. Gero, 50 proposamen gutxi gora bera jaso ondoren, gehien gustatu zitzaiguna marabillas izan zen, guretzako esan nahi handia duelako, polita da, eta publikoa egin baino lehen Josefina Lambertorekin hitz egin genuen, marabillasen arreba, eta bere onespena jaso ondoren, Fermin Balentzarekin hitz egin genuen, bere abestia kantatzeko, eta ireki genuen marabillas gaztetxea. Orain arte martxan dauden proiektuak, lehenengoa Paraisu Zinema izan da, bertan 15 egunero gaztetxeak proiektuak egiten ditu, bai umentzako pelikulak, bai pertsona helduentzako pelikulak. Beste aldetik ere ostegunero Herri Euskaltegia ireki dugu, non euskara klaseak bertan ematen diren dohainik. Beste proiektu bat martxan dagoena bertso eskola da, aste artero egiten dela. Sarrerako espazio batean zirkoa izan da.
formakuntza espazio bat, non zenbait kolektibo elkartu diren eta espazio bat irekiko duten hor ba, autoformakuntzarako. Beste alde batetik badago ere proiektu bat ba, Herri Palestra duela izena, ba, bertan ba, hori kontaktu girola edo emango dena, ba, autodefentsa feministaren landuko dena. Gonbidapena guztiei hartu da eta etortzea.